Euskadiko lanbide heziketako ikastetxetan, ikasleak bigarren mailan daudenean, lanbide heziketa duala aurrera eramaten dute. Bi modalitate ditugu. Alde batetik, ikasle batzuk martxo aldera enpresara joaten dira, eta egonaldia 3 hilabetekoa izaten da, eta bestalde, beste ikasle perfil bat daukagu ikastetxetan, eta horiek joaten dira urtebeteko egonaldi bat egitera, enpresa. Bai, bi modalitate hauetan ikastetxean tutore bat dago, beraien jarraipena egiteko, eta bestalde enpresetan instruktore bat daukate, bermatzeko ere programazioarekin, o beraiek ikasi behar dutenarekin bat datorrela. Eta urtebeteko modalitate horretan, ikasleak eduki dezakete edo kontratu bat, edo beka bat. Bai? Orduan, ikasleak oso gustora egiten dute modalitate hau, urtebeteko modalitatea, eta hemendik aurrera indartzea da Euskadi mailan nahi duguna. Bai? Aldaketak datozela badakigu, datorren ikasturtean gu ere ikastetxetan aldaketak edukiko ditugu, nahi duguna da ikasleak egonaldi luzeagoak izatea enpresan, eta hor egongo era zai, gure sailburuordetzatik esaten digutenaren zai, aldaketa berri hauek irailetik aurrera sartzeko. Euskadin urte askotako harremanak daukagu ikastetxeak eta enpresak, konfiantzazko harremanak, betidanik urte asko daramagu hartu eman horregaz, eta horietako bada enpresetan ikasleek pasaten dabien edo egiten dabien egonaldiak. Hori urtero bialtzen duguz milaka ikasle enpresetara lanbide heziketa duala egiteko, oso gustora bai enpresak eta bai ikastetxok eta noski baita ikasleek egoten dira esperientzia honegaz, horrek iztozku urtero errepikatzea, hor sortu da dagoeneko enpresa konfiantzazko eta mail altuko enpresen sare bat, eta urtero joaten dira esaten dodan moduan milaka ikasle. Feedbacka eskatzen dugunean oso positiboa izaten da, aliantza hori handitu nahi dugu, geroz eta ikasle gehiago ditugu lanbide heziketan, etorkizunean ikasle gehiago edukiko ditugu lanbide heziketan, eta enpresa gehiago behar ditugu olako egonaldiak, ikasleak egonaldiak enpresa horietan egin dezaten. Gipuzkoan, lanbide heziketa duala euskaraz eskaintzen duten lantokiak 2700 ingurukoak dira. Lantoki hauek 7 eskualdetan daude banatuak, eta 76 udalerrietatikan gora daude banatuak. Bertan, bai administrazio publikoko erakundeak izan daitezke, lanaldi hauek euskaraz eskaintzen dituztenak, udaletxeak, foru aldundiak, zaharren egoitzak, ospitaleak, edo eta enpresa pribatuak. Izan daitezke enpresa txiki eta ertainak, edo eta enpresa handiak. Eta hemen bai zerbitzutako enpresak eta bai industriako enpresak izaten dira. Izan daitezke apaindegiak, hortze klinikak, tailerrak, industriatako tailerrak eta enpresa desberdinak. Lanbide heziketa duala euskeraz marka bat sortu da, eta marka horrekin nahi duguna da, adierazi nahi duguna da, egonaldi hauek lantokietan euskeraz urtetik urtera handiagoa izan dela, baina helburua daukagu marka hau zabaltzea eta egonaldiak euskeraz eskaintzen dituzten lantokiak geroz eta gehiago izatea. Eta horrela, lanbide heziketa euskeraz ikasten duten ikasle guztiek, edo gehienek behintzat, aukera eduki dezaten egonaldi hauek euskeraz egin ahal izateko. Lanbide heziketa duala egitea izugarrizko abantaila da, alde batetik ikaslerentzako ikustea zuzenean enpresan, bertan mundu erreala, zer dan egunean gertatzen dena enpresa barruan, hori oso onuragarria da. Bestalde ere, enpresarentzako azkenean ikaslea bertan edukitzea bere lan egiteko modura
eztea ere oso onuragarria da, bai, eta bestalde ere badakigu, eta hor datu importantea da baita ere, gero duala ikasten duten ikasle gehiengoa, 78% inguru, 80 inguru lanean geratzen da, bai. Beraz, lanbide heziketa duala, hasieran esan duten bezala, egitea izugarrizko abantaila da. Euskaldunak ez diren enpresa batzuk eskatzen dozku ikasle euskaldunak horretarako, ez, bai bezeroekin, hornitzailekin, behar bada erakunde batzukin bai, euskeraz aritzeko, ez, behintzat ahalmena hori eukitzeko, ez. Eta alderantziz, enpresa euskalduna direnak, eta giro euskaldunaz aritzen diezenien egunero esketxozkue ikasle euskalduna baita ere, giro hori mantendu ahal izateko. Orduan, ikastetxeetatik behintzat animatzen dugu, bultzatzen dugu, sustatzen dugu lanbide heziketa duala euskera zaitzea gero eta gehiago, danontzako irabazi nabarmena dalako. Lanbide heziketa duala euskeraz, 26 familia profesionaletan eskaintzen da. Orduan, sektore guztitako enpresak behar ditugu, lanbide heziketa duala euskeraz eskaintzea. Zenbat eta enpresa gehiago, zenbat eta sektore gehiago, eskainiko dugun aukera handiagoa izango da, eta horrela ikasle gehiago edukiko dute aukera lanbide heziketa duala euskeraz egiteko. Ekimen hau oso beharrezkoa ikusten dut, oso beharrezkoa, zentzu askogatik. Bata, Gipuzkoa lurraldea aintzindari bihurtzen dauelako programa edo esparru honetan, eta basan garaia olako ekimen bat martxan jartzeko. Prebizioa ikusita, D ereduko ikasleak goraz joango dira, eta orduan beharko ditugu enpresak ere beraien ibilbide hori bermatzeko, ez? Ikasleak aukera eukitzeko, enpresetan ere euskeraz aritzeko. Orduan, benetan oso ekimen polita iruditzen zait importantea, eta benetan bultzatu behar dan ekimena. lhdualaeuskeraz.eus webgune bat sortu dugu, bertan bai ikasleentzako, bai ikastetxearentzako eta bai enpresentzako informazioa azalduko da. Bertan, bakoitzari dagokion informazio eta egitasmoaren onura guztiak azalduko dira. Honetaz gain, hilabetero buletin digital bat bidaliko da, lantokietara bidaliko da, bertan egitasmoaren azalpen guztiak eta informazio eta onura guztiak azalduaz.